Bueno, solasaldi sortzaileari ekingo diogu, aipatu bezala hemen ditugu Ane Labaka Maioz eta Ainar Azpiazu Eduriz Aspi. Egia esan, aizeak Markos Egokia jarri dugu, gauz asko aipatu ditu, beraz, bueno, asmoa izango da pixka bat horiek lurrera kartzea, praktiketan nola gauzatzen diren edo ikustea, eta pixka bat, nahi genituzken bi hildo nagusiak edo lirateke kolektibotasuna edo kulturgintzan kolektibotasuna eta kulturgintzan bueno, zehar lerro feminista edo nola jorratzen duzuten zuek, ba, zuen esperientzietatik eta bueno, aurkezpen handirik ez dute behar, baina bai esan bueno, Ainara, bueno, Aspi bai, dituta eta bai. Euskal ilustratzaile, komikigile eta muralgile da, beste soziologia eta arte derrak Bilbon ikasitakoa, ilustrazioko master bat ere Italian egindakoa, eta beste, ba, Tupust elkarte edo kolektiboaren parte da, H28 kolektiboan ere bilia, eta Kabien coworking espazioan ere badabil, beraz, bueno, kolektibotasuna kulturgintzan hainbat esparrutan ezautu du, eta Ane Labaka Maioz berriz, bertsolaria, idazlea, gidoilaria, bueno, azkena idatzitako hainbat liburuen artean, ba, Algara mutilatuak saiakera izan da, umorea eta bertsolaritza lantzen duena, Espainetakoak lanera idatzi du, tripontzia, eta bueno, pixka bat, bertsolaritzan aipatu du aizeak ere, ba, bueno, sare feminista hori bi, ba, indarra hartzen ari dela eta ibilbidea dakarrela eta beste Txakurgorria kolektiboaren parte da eta pixka bat bueno, aurkezpena orain da, bueno, nik esan dizu, baina nahi nuke kasu igual nor bere ibilbidea edo kulturgintzara nola iritsi zineten, nontza duten eta pixka bat aipatzu ditugun bi hildoietatik zerratzi marratuko zenuketen edo gaurtik. Bueno, bani ilustratzailea naiz eta kulturgintzara iritsi nintzen. Bueno, uste dut, ba, bueno, artearen mundua beti asko gustatu izan zait, soziologa bezala formatu nintzen eta gero lanean hasi nintzenean hortan konturatu nintzen, ba, etzalanik jarraitu nahi nuen bidea edo behintzat, ba, gaztean nintzela oraindik eta banuela aukera beste bide batzuk bilatzeko. Orduan, bueno, beti gustatu izan zitzaiten mundu plastikoarekin esperimentatzea eta ba, banuen, bueno, ba, ez dakit gaitasun, bueno, trebezia pixka bat, eta erabaki nuena arte derrak egitea, formatzeko pixka bat, eta konturatzen nintzen, ba, beti nire nahia bazela komunikaziorako joera bat edo bazegola, eta igual soziologiak eman zidan realitatearen azterketa sozial hori ere banuela, orduan uztartu nituen, ba, artea eta komunikatzeko eta realitatearen eraikuntza sozial hori nola egiten dugun, nola kulturaren bidez erreproduzitzen dugun, elementuak errepikatzen ditugun edo ez, hortan arreta jarri nuen eta uste dut horrek eraman ninduela, ba, ilustrazioa izan zitekela oso tresna interesgarrian ere lanbidean erabiltzeko eta hori dela eta ba erabaki nuen hortik jo nezakela eta bueno, saiatu nintzen ba balore batzuek hartzen ardatz edo ba euskera edo feminismoa. Orduan feminismoak ez dakit ni hain ez hitzeiten ba 2004, 2005. Orduan feminismoak ez zuen gaur egun duen indarra, hitzak berak ere oraindik oso konnotazio alrebesak zituen, jendeak ez zuen ondo ulertzen ere zertzen, baina bueno, nik argi nuen ba iruditeria oso bat zegoela, ba hori, emakumeak ez zeudela museoetan, komikietan kontatzen ziren historiak oso begirada sesgatu batetik egiten zirela, guzti horri ba, bueno, bide, guzti hortan bide berri txiki bat edo ezberdin txiki bat egin nahiagatik naiz uste dut ilustratzaile. Bueno, ba, ni ere saiatuko naiz pixkan nire sormen ibilbidea edo bi ardatz hoiekin hoietatik edo aztertzen, bat kolektibotasuna eta bestea feminismoana eta nire kasuan biak batera jundia, bueno, batera bizi izan ditut
beti, ni kulturgintzara iritsi nintzen, ba, 12 bat urterekin edo bertso eskolan hasi nintzanean, beti esaten eta gaina gustatzen zaite esatea, hasieran, bueno, bertxotan hastea uste dela nahiko erdi kasualidade bat edo izan zala, zen Ibaneka nolako hizkuntzarekiko eta hitzekiko liura moduko bat, eta iruditzen zitzaidan bai orduan eta bai oraindik ere asko dago laiteko hortan, nolabait hitzarekiko liura bat zeukan ba, neska gazte horrentzako, egon daiteken espazio bakarnetakoa ba, pixkat sortzen hasteko eta bide hortan murgiltzeko ba, bertxo eskola izan zitekela, ez, eta horra sinitzala, baina, bueno, izan zitekela, ezakit, poesia eskola edo beste zerbait okatu izan balitz parean, ba, seguraski hortik hasiko nukela bidea, eta ez dala kasualidadea gaur egun, ba, beste, gero beste sormen disiplina askotan gabiltzan asko eta asko, ba, bertso eskolatik pasa izana, edo hori izana, hori izatea bia puntua, ez. Ordun bertso eskola fiska kolektibotasunekin lotuta bai sentitzen un oso oso talde txiki txikitatik ordun ite genitun lehiaketetan eta ere beti bueno talde hartzen genun parte eta justu nere lehenengo ezagik sortzaile bezala lehenengo krisialdia edo etorri zan ja ba 17 bat urterekin edo taldeko bueno ordura arte taldea zan bide hori edo taldekoa zan bide hori nolabait bide individual bihurtu behar dan momentu hori uste hori ere ez dela kasualitatea justu hor badibidez zenbat ordura arte plazetan bueno bertso eskolan ibilitako zenbat emakume bertsolarik atzera egiten dunez, eta ordun nik eukin nolako krisialdi bat eta zorionez beti esatet feminismoak salbatu ninduela hortarako ere. Ze ospatu zian, bueno, bertso munduko emakumeen nolako topaketa batzuk, eta ni ba, gazte-gazte ba, aterrizatu nunik. Eta ordun entzun alizan itun, ba, netzako ordurako erreferente zian emakume bertsolari asko, ba, kontatzen, ba, beraiei ze gertatzen zitzaien plazetan, gero, bueno, aipatu du aizeak ere, ba, kontrako eztarritik, pixkat hor forma hartu du, baina netzako izan zan nolako begiak irekitzeko modu bat, oso, bueno, negarpia bat inun, aste buru hortan. Eta bai izan zen olako eta indar bat bestela edo aurrera jarraitzeko, ez? Eta hor bai erabakinun ba, bertxolari izan nahi nula eta gaina sare horren edo bueno, egituratzen nahi izan eta pixkat egosten nahi izan horren parte izan nahi nula. Eta gero ustet ez dala kasualidadea hori ere, paraleloki saretze hori bertxolaritzan baitan bizitzen nahi nitzan bitarten, nolabait topatu nahi izatea, gainerako, bueno, sormen esparrutarako ere kolektibotasun bat, edo eta ustet txakurgorria ere oinarri-oinarrian hortik sortu zala, ez? Ba, hor elkartu ginen bueno, laguntasuna ere ustet bazteola tartean, bi ilustratzai eta bi idazle edo, bueno, gero horri buruz ere hitz egingo dut, eta hoietako hiru bertso mundutik gentozen, ez? Ordun nola bainetzako nahiko modu naturalean edo gertatu zen, ba, saretze, bisaretze horiek paraleloki ematea. Gero bai iruditzen zait, askotan emakumeok joera bat, gaina izeak esan du ez, beharra edo aukera ez, kolektibotasuna edo taldea bilatzeana, eta bai ikusten dio trampa moduko bat, ze alde batetik bai iruditzen zait, dala kristona aukera eta feminismoak, bueno, askotan taldean lanitera eta garamatzala eta ikusten ditugula horren alde onak, baina aldi berean gaur egun behiratzen detatzea eta zalantza ere sortzen dit ze beharretik edo hitz egiten badugu ez azkenen ikusteitutatzean daudela ere ba, norbanako bezala eta bide individual batiteko ziurgabetasun asko edo konfiantza gutxi eta hain zuzen ere horrek ere bai emate gaitula taldera feminismoarekiko dakagun lanketa horrek baina aldi berean norberaren ezakit gabezi batzuk edo ere ikuste ditut. Atzean ordun bai iruditze zaidala ezakit, hau biko zerbait bestela du, ezakitzuk. Hola, bai. Bai, nahi, bueno, nik kolektibotasun ez eta ipature. Zer, hasiera horietan nik adibidez oso bakarrik bizi izan nun ere autu guzti hori. Eta kolektibotasuna egiturazkoa ba, artearen munduan edo ilustrazio munduan ez dago lako egitura sostengaturik edo hain indartsua denik, ez da gutxiago ere, nahiko nuke. Eta beranduago bilatu ditut, batetik lehenago, bueno, biak nahiko batera etorri ziren, ba, Tupust elkartea sortu genuen komikilari feminista batzuk,
eta batetik proiektu hori dago, ba, euskeraz aritzen geran komiki gintzaren munduko emakume batzuk elkartu giren eta elkarte bat sortu genuen, eta gero nik nire kaxa ba, ikusten nuen nire bakarra de hortan azkenan ilustratzea ere oso bakartia den jardun bada, eta behar nuela nolabait ere kolektiboaren beharra eta kabienera jo nintzen, elkarlangune bat da, coworking bat edo, eta bueno, baino pixka bat ezberdina da, guk gestionatzen degulako espazioa, eta bueno, txandaka egiten ditugu gauzak, eta badagolako harreman sare bat edo eraiki beharra, eta bueno, hor gaude Elu Jarreko 5. solairuan, hor libratu zen espazio bat, eta 12 kide gaude, eta bueno, idazleak eta itzultzaileak eta arkitektoak ere badaude, baino kolektibotasun horrek ere asko laguntzen du ba, hori aurre egiten, ba, gure beharrak ere oso antzekoa direlako, eta nik uste dut pixkanaka hori beharretatik, baino banakako bidea egin banuen ere hasieran, ba, gero berti bilatu izan detela. Pentsatzen dut egiturak eskaini izan balit horrelako zerbait, baldin badu leude ilustrazio udalekuak, ba, eta zesainik ez ilustrazio udaleku feministak ja izango zen. Baino, ez da denez, ba, olako xia izan da bidea. Maizta, bertsoa itzan nahi ez, bueno, bertso eskolen egitura oinarri-oinarrian dago, gero bueno, bertso daleku baude, eta ja bertxotan iteko ere derrigor behar dala ia ondoko bat edo talde bat, ez da hori igual ilustrazio mundun edo bestera batea edo dago egitura duta. Kabiene ipodezu, kabiene igual interesgarria egita, ze etzaudete ez, espazioa bera da konpartitzen zuena, baina jardun diferenteak eta pixka beraria sortutako proiektu bada edo... Ba, behar hori zu, espazio baten beharra zuten eta espazio konpartitu bat nahi zuten autonomo batzuk, arkitekto batzuk ziren, hasieran itzultzaileak eta diseinatzaile bat, 4 edo 5 persona ziren Usurbil ingurukoak, ba, behar hori zutenak, eta azkenean espazio bat lortu zutenean, espazioa oso zabala zen, ba, jende askorentzako dago tokia, eta orduan ba, jendeari deialdiak eginaz, eta ba, orain 12 kide gera, eta 3 marrazkilari gaude tartan, Joseba Larratxe, Unai Gaztelumendi, eta ni, eta bueno, Jolanda Arrieta idazlea dago, Ane Gartzia itzultzailea, bueno, la kultur munduko jende bat badago, Danelek ere pare bat urte pasa zituen, Danele Sarri Ugartek, eta bueno, Lucia Baskaran ere idazlea egon zen, ba, badaudeola espazioa ez da, bueno, junetorriak daude, baino bueno, eskaintzen du talde giro bat ere. Eta bakoitzak ze horre aizeak ere aipatu kolektibotasunean gero zaila dela ere rolak eta zuk ere ba, idazlekako txarteko idazle edo eta marrazklari arteko nola batzutan ez, kulturre estrategia zaila dela sektore batetik bestea edo gurutzatzen eta ere gehiago talde berdinean juntatu ezkero kultur sektore ezberdinetako jendea, ez? Hori nola kudeatu izan duzu edo nola... Zaki, nine kanpiskat erronketan ere zalantza bezala edo ze... Bueno, ezakit, kolektibotasun horri edo benetan balioa ematea bai guk, bai kanpotik, ze bainekan zalantza, adibidez, ilustratzaile bat kanpora begira ilustratzaile egiten du kolektiboan egindako lan batek, edo momentu baten lan individual batek ekartzen dio izendapen hori, edo berdin zait, idazle baten kasuan. Kolektiboan ateratako lan batek edo obra batek idazle egiten zaitu, edo zure lehenengo bakarkako liburuak egiten zaitu idazle, ez? Orduan bai ikusten dut, ezagik, kolektibo horren barruan askotan balio dula, baina ikusten dala lausotzen da ere, ez? Artista individualaren ze hori edo identitate hori eta pixkat zailtzen dula kanpoa behira, ez? Orduan norbera ere batzutan hortan erortzen da, ez? Orduan nahi behintzak kosta izan zait, ezagik, eta kanpotik ere hori jaso detelako, ez? Bueno, aparte, nahi idazlean etik, oza, pia bat kosta dezaitu, hain nahiz eta hain da momentua egunero idazten diotena denbora, oza, eskaintzen diotena denbora handi bat idazteari, baina egia bertsolari etiketan euretu dedala errexago,
bere momentuan ere kostata, eta dala pixka, da bertxotan egiten dut, bertxolaria naiz, baina idazten dut, eta ez naiz gai, igual idazlea naizela esateko, ez horrere badaude, ezakit, justo Remedios Zafraren liburu hortan, el entusiasmo hortan esaten zun, olako askotan kulturgilaren atzean daola plural lauso bat edo ez, gaur egon zaitezkela hemen mai inguru baten parte hartzen, bihar eskatu dezun diru laguntza baterako bueno, oinarriak edo eskaera idazten, bestean idazten, bestean bertxotan, eta hor badaola, ezakit, gaur egun gaina ikustet, adibidez bertxo mundutik zai, adala, ze ikustet gure aurreko batzuk izan diala bertxolaria, ni bertxolaria naiz ta listo, eta inkluso horrek eman die momentu batean ogibiderako aukera, baina oain behiratzen dut ingurura eta hor gabiltzan asko ikustet gabiltzala mila saltxetan gaur egun, bueno, bizitzeko ez dizu ematen, bertxolaria naiz eta puntu horrek ez zait iruitzen, baina aparte ez dote da nahikoa edo ez dote da nahikoa baliozten sormen disiplina bakarrean aritzea, ez? Behar deztula igual ba, bai bertxotan iten dut, baina gero poesia idazten dut edo ez dakit asko ze ezakit, tani bizi eta aukera bezala ze gustatzen zait. Saltxa hori eta holako, ezakit, plural lauso hori edo, baina aldi beren ikustet kanpotik kriston zama dala, ez? Edo izan daitekela ze ez dizu balione bakarrik eta hor alduntzeko ere zaiago iritzi zait aldundu hartzea hontan, hortan, hortan, ezakit, holako. Bai, lotzen da ere batzutan ez duela ematen ekonomikoki eta noraino, ez? Claro, bai. Eta ilustratzaileon kasuan asko eta asko ba, normalean egiten ditugun lehenengo lanak beti idazle baten ondoan izaten dira eta ba, ez dakit iruditzen zait oraindik ere ba, hitzak pixu gehiago duela bai argitaletxetan, bai atzetik gatoz eta hori ere pixka bat zaila da gero neri ere gertatzen zait, ba hasi nintzela nere historiak idazten, orduan batzutan ba Wikipedian idazlea ere banaizela jartzen du. Orduan batzutan da, ai ba, ba hori esaten zenuen hori pixka bat. Baina bueno, neri leno esaten nuenarengatik nere ilustratzaile izateko beharra historiak kontatzetik ere badator. Errealitate bisualak sortzetik, baina baita ere narrazioak. Orduan iruditzen zait, ba, bueno, badala autu batzuk esaten zenuna ere, ez? Hitza ba, ez dut seguruenik ez dut inoiz novela bat idatziko, baina behar dut hitza eta gustatzen zait hitza ere lantzea, garrantzia ematen diot, oso modu xumean erabiltzen dut, baina gustatzen zait bere presentzia egotea ere eta bai, pluralidade horiek pixka bat bereziak dira eta, bueno, interesgarria dira ere ez. Bai, interesgarria dira, baina aldi berean ere prekarietateak inlotut ez. Bai. Azkenen, segun beharretik datozen, gogotik datozen. Bai, bai ilustratzaioi asko pasatzen zaigu, beti idazlearen azpiko itzalean gelditzen gerala, aldaketak proposatzen badira izan behar du egokitzeko hitzak dioen horri egokitu hartzaio irudia, ez da inoiz planteatzen kontrakoa, planteatu izan detenean nik adibidez, irudi batzuk eman idazle bati eta berak zerbait sortzea asko zailagoa egiten da ariketa. Bueno, Euskal Herrian gaude, euskerak ere pixua handia du, euskera hitzaren bidez, orduan egitura guztietan dago zama hori iruditzen zait ba, Frantziar estatu batean nola irakurtzen dan ze egitura dauden irudiaren inguruan edo hemen uf, aldea handia dagoela, balorazio, gizarteak ematen dion balorazio simboliko aldetik ere, hor, bueno, niri gustatuko litzaidake, ba, hemen ere hori pixkanaka zabaltzen jutea, eta gure kultura bisuala eta pixka bat, aberatsagoa izatea. Bai, horrek, bueno, ematen du luzerak ere, baina prekaritatea aipatu duzute, egiturakiko harremana, emakume bezala ere daukagun prekarizazio hori, euskaldun bezala ere daukaguna, egia da sortzen ari dela ere, bueno, ba, lan artea zelako egitura bat, bestelako estrategia batzuk, zein da sortzai bezala, erabili zaintuzten estrategiak edo prekarizatu zaituztenak, hau da, egunerokotasun hortan, autonomo zaitela esan duzue, zein da autonomo euskaldun emakume baten egunerokoa edo bizitzari horrit? Nik pixka bat nekagarria da. Bueno, pixka bat ez oso nekagarria da.
Gero prekarizazioarekin oso lotua eta ez bakarri diruarekin denbora daude. Eskat, Eleno Aitzak esaten zuena, imposiblea dia batzutan pentsatzen dut. Etorri denak, edo ez dakizen bat, bueno, gero dago hau, jende askok ez dakizen bat kostatzen duen liburu bat ilustatzeak, baino. Ez da jarri pentsatzen ere. Ze bestela jakingo luke hau ezin dela eta jende askok ere berehala espero du erantzun bat eta bihar lanean jarriko zerala, baino nik gaur egiten ditut dula 3 4 6 urtebete onartutako lanak egiten ditut gaur. Orduan askotan ezin diot heldu zerbaiti orain. Ematen badizkiazu bi aste, gero beti ba ez egonkortasun hortan baiezkoak eman behar hortan ere ba dirua behar dekogulako bizitzeko ba. Oso zaila egiten zaito. Ta, ni saiatzen naiz eta hortan nahiko zorrotza naiz nire buruarekin ere eta kolektibotasunak hortan laguntzen du. Ikusten duzulako, zuk ez esaten duzun momentu batean, ondokoa ere gutxi gora bera minimo batzutan, hemendik ez gera jetxiko bat, ez? Oso gauzan presio minimo batzutan edo ba, ezin dugu hori egin, ari geralako gure burua kaltetzen, eta ari geralako kaltetzen sektore guztia, orduan. Ontaz hitz egiteak hortan laguntzen du, baina askotan ba, ni saiatzen naiz pedagogia egiten, baina momentu batzutan ordu erdi pasatzea e-mail bat erantzuten ba, ez da errentagarria, orduan kontraesan handiak daude. Etengabe esan behar dezu, ez ezko bat ematen badezu eta ez badezu azalpenik ematen, hori egin duenak batzutan ez du jakiten ze hobetu dezaken proposamenean bertan, orduan. Bueno, ni saiatzen naiz pedagogia egiten, baina oso oso nekagarria da, ze ez dakit, bost lanetik lautan egin behar dut. Pasada bada. Orduan, baituzue, horri datxek aipatu dezezkoa modu kolektibon edo kudeatzea, baituzue marra gorrik edo hori kolektibo tuta? Bueno, orain lan artearekin ari gera eta praktika honen gida bat egin genuen, eta hor badaude pixka bat. Bueno, nik ja 14 urte daramatzat eta oso garbi dauzkat zeintzu dira marragorri nagusi batzuk, ez? Eta nere kinta edo nere adin bueltako jende batekin hitz egiten detenean, ba badakit badaukadala berme bat gauza batzuetan ez gerala jetxiko, baina gure lanak ere oso anitzak dira. Orduan oso zaila da batzutan neurtzea, ba ez dakit orain Bilboko txistulariekin egingo dut zuzeneko emanaldi bat marrazen, ba hori ez eta askotan egin, orduan hor nun dago lan berriak etortzen direnean, ba xeri hartzera, neurtzera, zein dan horren prezioa, hasieran sekula ez duzu ondo egiten, ez dakit, gauza batzuetan oso garbi daukat. Eta askotan dauzkat zailtasunak diru kontuekin eta jendea ere ez dago ohitua, orduan batzutan agresiboa egiten da, ba azkena liburu batengatik esan zidan oso garestia zela eta ja besteak oso garestia da esaten duenean, jo pentsatzen den, jo ba hori esaten badezu ba ja adierazten du nun zauden zentzu askotan, esaiazu ezin dezula ordaindu, esaiazu, orduan pazientzia handiarekin hartu behar duzu arnastu eta esan. Bueno, ba, negoziatzen hasi, ez? Eta gero gauzak ateratzen direa, baino jarrera hoiek neri gogorrak egiten zaizkit. Nik ondo pentsatu dut zergatik balio duen honek, hau. Eta zuk hau ordaintzen duzu, baino nere Patrikan sartzen da, hainbeste, eta Patrikan sartzen danetik autonomotara, hainbeste, elkarlagunera, hainbeste, nere hipotekara, nik ere normal bizi nahi dut, azkenean oso zaila da honta zaberaztea, orduan, asko eskatuta ere, inor gutxia berazten da. Bai, bueno, ba, nire egunerokoa esango nuke dala aldi beren ezakit, interesgarria eta kaotikoa, gero aldartean arabera batzutan igual interesgarriago iritzen zaizu eta bestetan kaotikoago. Eta aldi beren eskatzen duna, disiplinatua eta ordenatua edo izatea, o, kaos horren barrun saiatzea pixkat ba, aldan neurrin prekarietate horri aurreiteko batzu jarri behar dezuelako, ez? Muga batzuk edo neurri baten barrun sartu. Gure kasun, bueno, hori lan asteak 7 egundazka, igual bai baire izten gehiago aste barruan dala gehiago ba hori etxean iten duten lana, ez? Eta gero ja jenda aurrekoa edo gehiago aste burutan normalean. Eta bai irutze zait esan dezun bezala askotan produktua edo zerbait materiala da honen, jendeari kostaitez daiola aurrean dagoen guztia, bueno, atzean egon daitekena
ikustez, ba, ikusten dela hori produktua bakarrik, eta gure kasuan ere bertxotan adibidez ikusten da holtza gainean gertatu dan hori, baina askotan kostatzen da horren atzean egon daitekena ikustea. Eta esango nuke atzean bizentzutan, ze gero hori izten da faktura bialdu behar dezu momentua, bialdu ez dizute onartzen ezakize programa berezitan inbardalako ezakinungo udalean, berriz beste bat, ez? Eta azkenen igual urrengo eguneko lan egun bat pasa nahi zenuna ba, ezakize artikulo idazten, ba, juntza izu, ezakin ora deika, ezakize baimen, eta bueno, Hola, ez orduan nik ustet askotan dala ere ba, jendaurreko hori edo produktu hori ikusten dala, baina jendeari oaindik kostaite zaiola horratzean daun lan guzti hori ikuste, ez beti kosta, kontatzen nire bueno, anekdota bezala edo, ja, ba, duela pare bat urte edo haindikan amonak galdetzen ziala jota, zuk noiz hasi behar dezu lanean. Eta ustet hori dala, ezakit, anekdota bat, baina bai jende, bueno, normal bizidan jende horren begitan, ez zola zuztenen, baina askotan jasotzeten pertzepzio bat bada. Zaztu noiz hasi behar dezu lanean, eta ezakit, ikusten bat, nina hola, ezakit, astelenetik ostiralea goizero lanen ezakitzen bat ordu atxalde, eta gero azte buru ni joala ezakinoa bertxo ez, eta pixkat galdera hori, ez, momentun grazientzian amunanak, baina bai ikusten dut jende askoren bai. Oaindik hola bizi dula, ez, eta hauek. Ez, azkenean gehiengoa soldatapekoa da, eta soldatapeko batek zaila du nik uste dut autonomo baten bizitza imaginatzea, eta are gehiago kultura bai. Dabien. Orduan, bai. Batzutan ere eskaeretan, esan gabe doa, berak pensatzen duela, zu ere soldatapeko bat zerala, eta orduan hor talka asko daude, baina hau horrela ezin duguen, orduan hor eskemak etengabea usten dira, ze ez bada lanketa hori egiten, persona batzuk ohituagoak daude, lan egiten horrela bizi geranokin, baino egia da. Ezer esaten ez bada nahi gabe lana lotzen degula ba, hori, ez? Ematen du beti hor gaudela, hori bihar hasi naitekela zure lanarekin, ez detela kudeaketarik egin behar, ezin naizela ataskatu, programa bat ataskatu delako, eta azkenean egun bat galtzen duzu, eta nere buruan askotan egun bat galtzen badet administrazio kontuetan da minus azten naiz pentsatzen, wow, gaurko eguna galdu dut, gainera ez da dirurik irabazi, atzeratu zaizkit, gaur egin behar nitun lanak, wow. Bai, eta denbora galtzean mamu hori, ez, nik hori ere lotzen dut zuzenean prekarietateakin denbora guztin daukazun denbora guzti hori alik eta probetxugarrien egitea, ez, bizitzea demoa guztin horrekin da gero hori bagaixotzen bazea, edo, bueno, ezakitzerre tramitetan pasatzea ez du denbora edo, demoa guztin hori minus. Bai, niretzat adibidez ama gaixotu zen, eta nire euskan duela hilabete batzuk onartutako lanak, baina egin behar nitun. Eta nola baitere, ba hori, zuk ere zure izena jartzen dezu zure lanetan, orduan ez dezu hori gaizki egin nahi, orduan hori aurrera atera gehi ama zaindu, gehi dolu bat egin, hor, buf, niretzat kolapso totala izan zen hori, eta beste era batera hasi nintzen gauzak egiten, askoz espazio gehiago ematen, eta konfiantza bat sortu zitzaiten, ala beharrez esan nuen, bestela enaiz ontaz biziko, eta punto. Berdin, zait, ja hor muga jo nuen, esan nuen, ezin da. Etortzen zaizu horrelako egoera, ez, bizitzako egoera bat, esaten dezuna, buf, horrek bai egiten duela lur hartu behar dezu bai edo bai, eta hor bai konturatu nintzen, eta lagundu zidan, gauzak askoz lasaiago hartzen eta gutxiago prekarizatzen ere burua eta ezetzari beldurra galdu nion asko. Eta pentsatu nuen, eta utzi behar badet, utziko dut. Zaila da, dolu bat egin beharko nuke, baita ere, baino, bueno. Bai, nik ustez gero ere ezetzarena, klaro, nola autu hori indezun eta etzean soldatapeko lan normal batean edo sartu bere momentuan ez da zuk erronka hori indezun, nahi joa indik ere pia kosta dezaitze dakat, uste dakaula oso barneratua, ateak zabaltzean ideia hori, ez? Orduan, ate berriak zabaldu, baina aurrezten euskan guzti hoiei eutxi, oraindik zabalik, eta alare jun, ba hori, txistulariekin ez denbora guztin, gehitzen, baina bestea galdu gabe, ez? Eta hori da denbora guztin nolako, zagit, ateak zabaltzean hori, bai. Zaten nahi ruitze zaizu zure bizitzako aukera izan daitekela, edo ez balima da, gero horrek ekarri diezadak ezula, ezakize aukera, edo ezakit, ez? Igual esatea, bueno, ez dut ordaintzaria jaso barko nukena, baina, bueno, agian honek gero aukera emango dit, ezakit, lotura egiteko kontaktua ezakizein, ez, denboa guztin balizko hortan, ez? Gero etorri daiteken esperantza hortan, edo, bai. Bai, hori da, ba, hori,
ziurgabetasun honek ematen diguna, honekin oso lotua dago, bueno, ezakit kaldera ia tokatzen da, baina instituzioa ikaina, ez? Hori, bueno, nik hori ikusten dut, hasieratik eta zenbat eta gehiago aurrera egin, ba, ez dagoela marko bat, eta marko bat ez badago, ba, dena da norbere kaxa, dena da aldan moduan, dena da, eta, bueno, eskerrak lan artea ere badatorren, eta, bueno, hor presioa egin behar da, baina instituzioetatik asko, asko, asko egin behar da, ez dago markorik gu bezalako figurentzako, eta ja, maia, ez dakite eraikuntza nazionala, ez dakit zer aipatu, baina bueno, sortu behar ditugu olako figurak, ez? Zaindu behar dugu kultura, eta kultura zaintzeko egiturak behar dira, eta ez, oraintxe ez dago ezer, orduan dana gabiltza kilikolo, eta honek ez du bermerik ematen aurrera begira, sortzaileak zaindu behar dira, eta egiten dena, baina askoz gehiago ez egin daiteke diru laguntzetaz aparte horiek ere behar dira, baina zerbait egiturazkoa behar da. Gu sostengatzeko, bestela horrela bizigera, beldur horiek ere hortik datoz, ez? Ziurgabetasun horietaz, ba, eman beharko litzake, ez dakite, oinarri sendoago bat, gu dena hartzen eta eroa bezala eta demoraren kontra lan egiten ezaritzeko, eta hor uste dut, ba, asko, asko, asko da gola egiteko, eta zamandia dutela, nik, ez diet, kendu nahi, ardura handia dutela uste dut. Eta baita aipaitu zuen marrak, marra gorri feministek jarri dezute zuen bideen, zuen lanetan, bai ezetza emateako garaian, bai instituzioekiko harremanetan, olako pauta, gako, pixka nahi degulako ere, gaur ateatzea, bueno, ez esaten zerrenda indako batekin, baina zuen esperientzietan egon dien itoiek. Ba, tupusten kasuan argitaletxe batekin publikatu behar genuen, bigarren alea, eta argitaletxeak jarri zizkigun irizpide batzuk zela eta autoeditatzea erabaki genuen, eta guretzat hori marra gorri bat ez pasatzeagatik egin genuen autu bat izan zen, eta bueno, hortan taldeak ere lagundu zuen. Aditu bati laguntza eskatu zitzaion eta aditu horrek egin zuen irakurketa gure komikietaz iruditu zitzaigun ez zituela, ba, marra gorri feminista asko ez zituela pasatzen. Ba, oso sesgatu azala ikuspegia bera eta bueno, ba, pixka bat emakumei leporatzen zaizkigun historia moduak eta etzala kontestu batean ondo jarritako irakurketa bat izan eta hori dela eta adibidez autu hori egin genuen eta bueno, ondo dago, baino bueno, guk gure autuko erentea egin genuen, jendeari ere kolaboratzeko eskatu geniolako eta errespetu bat zor geniolako jende horri. Baino bueno, komikigileoi ba pentsatzen dut bertxotan ere hori asko ikusi da, ba azkenean gure historiak intimistak direla, ba komikian bere ezaugarriak hartzen ditu, ez? Motelak direla, ba komikia bada bereziki ezaguna egin den komikia edo komertziala dena edo mainstreama dena, ba oso akzioak, binetak, onomatopeiak oso gauza akziora joera dutenak dira eta bueno, batzuetan ez beti, emakume batzuek ere oso historia akziozkoak egiten dituzte, baino narratzeko era beste bat ote degun edo ez dakit, bueno, beste era bateko, beste begirada badago emakumezkoen historietan, orduan hor leporatzen zaizkigu, ba, hori ez dela komikia, ez direla ondo erabiltzen rekursoak, ba, gauza horiek horren aurrean nik egin deten autua da, ba, ez aldatzean ere narratzeko modua, ba, sakontzea moduetan, aldeten ondoen egitea, baina ez aldatzea zerbait sektori bati gustatzen etzaiolako, uste dut horrek ere behar duela irakurle batzuk ere erakartzeko beste modua da, ze komiki irakurleak gizonak bakarrik baldin badia, oso emakume gutxi egon bada horregatik ere, orduan hori, ba, eta ez nik bakarrik, nire inguruko beste emakume batzuk ere bai, ba hor badago autu bat, gero ez prekarizatzearena ere niretzat autu garrantzitsu bada emakume izan da ere. Eta hor bai ikusten dut nire igual, ez dakit igual gure aita hortan zan oso ez dakit batzutan pentsatzen kapitalista zean, baina jo,
mugen kontu hortan oso zorrotza zan eta bueno, ba ondo etorri zait azken batean hortan gogor egiteko edo iruditze zait emakumeok dirua hitz egiten ere bueno, denok oro har, baino kultura eta dirua dira bi gauza, ez? zaila gustartzen, baino bueno, uste dut hortan ere alegin egin behar dela eta hortan ere jartzen de tarreta azkenean dalako ba euskal sortzaileak ez prekarizatzeko modu bat, ez? Orduan garrantzitsua iruditzen zait. Ta marragorri hoe gero beste asko egongo dira, eh? Baino nagusiak igual hori gero batzutan ba hori, ba komiki munduan adibidez gizonek erabata hartutako terreno badenez, ba zailtasun batzuk egon dira. Gogoratzen naiz berrian tirak egunero egin dituela eta hor oso galdutan nengoen, ez neukan ezerren referentziari, baino tiretan beti irakurtzen dituen azkenean egunkari bada munduaren eskema txiki bat, ez? Munduan gertatzen denaren eskema txiki bat eta tira bada horren sintetizazioa handiago bat. Orduan beti pasatzen ziren gizonei pasateko gauzak, edade bateko gizonei pasatzen ditzaien gauzak, hori izan modu bat esateko munduan gertatzen diren gauza garrantzitsuak hauek dira. Ez umez, emakumez, besterik, ez? Orduan hor alegin handia egin nuen beste figura batzuk ere sartzeko eta ba hori beti zaila da, ez da ondo hartua, ze irakurlea ohitua dago gauza batzuetara eta zuzatuz beste pelikula erabateko batekin eta horra adibidez asko kostatu zitzaidan, baina uste nuen ere egin behar diren, batzutan pensatzen eta hau egin behar da, eta orduan ba, egiten dut hori dela eta. Bai, bueno, antzeko marragorriak etorri zaizkit, bai, igual, hasieran gaina kosta iten dela, ez? Aste deztunen zure sormen, igual, beranduago datoz, eta nire kasun bai ikustet, ja behin taldean egituratze batekin lotuta, ez? Hola, beste alduntze bat, eta gauza batzu aurreiteko zakit beste indar bat edo sentitzearena. Bai esango nuke, claro, kultura eta kudeaketan netzako kudeaketa hitzakin bueltaka etortzitzaiten azkenen harremanak dia, ez? Zerbait kudeatzea, botere harreman guzti horiek eta hor aldiro eta egunerokotasunean kudeatu behar dan dana kanpoa beirare, ez? Eta adibidez bai marragorri horiek zuk esan dezunakin lotuta baituguk lana ezagik prezio hontan eta denbora hontan ez dugu ingo eta pixkat hor ezko hortan eta alduntzeana eta gero bai harremanekin lotuta bai etortze zitzaiten justu kasu konkretu bat barru, burura bueno nahiko gogorra da bueno izan zalako gutzako eta momentu baten kudeatu behar izan genuen bueno edabide batekiko harremanean, bueno, ba, genekin gizonezko kazetari batek ba, jarrera batzuk eukizitula gure kide batekin, eta momentu baten jutea edabide hortako zuzendaritzara, eta esatea behitu baguk txakurgorria bezala, ez dugu nahi, gure zer kubritu dezala berak, ez elkarrizketa minimo bat, ez inungo harremanik, ez, eta iruditze zait taldeak ematen dizula hortako, ez, nik irudikatzen hon hor nere buruan, ni bakarrik, pauso hori ematen edo horrea juten da esaten momentu baten behitu. Marragorri ontatik ez gara pasako, eta honengatik ez dugu inolako hartu emanin nahi pertsona honekin, eta esaten unostrak, eskerrak nahon talde baten eta taldeak ematen diten babes hori ez, eta hori gero eraman daiteke beste mila azkenen ez, kudeako eta hortan daudelako balen aipatu duena komunikatzaileak, daudelako ez, ezagit, pertsona asko eta hor harreman asko eta botere harreman asko, eta esango nuke marra gorri batzuk ere pixkat zentzu hortan edo harremanean pixka gehitzeko, ja esan dituztun eta ez aparte hortik. Ba, gero ere beste zitzaiden. Aldean dagoen arentzako ez da berdinean ikuste persona bakarra topatzea edo talde bat topatzea. Claro, bai. Vale, bai, egia denborak ere respetatzere komuniala eta beti denborak engabiltzrazioan hori zaun haien. Bueno, baitu kontu gaipatzeko, baina igual galdera entartea edo zabalduko dut, zakite, ba ez zuten zer galdetua, bai. Bai, eske... Bai, bueno, oso gustora, entzuten nabil eta oso interesantea. Eta prekarizazioen aurrean niri heldu zaidan proposamen konkretu bazan estatutua sortzea kulturgilaren estatutua, ez? Mm-hmm.
Eta, bueno, jakin nahiko nukeia horren inguruan, ba, aukera dagoen proposamenik, lantzeko, edo fororik behar dan hori egiteko, ze Eusko Ikaskuntza bezala, Eusko Ikaskuntzaren asmoa da plazak eskaintzea. Plazak eskaintzea Euskal Herri mailakoak, orain hezkuntzan egiten ari garen moduan, ez? Ba, hezkuntza Euskal Herri osokoa, elkartzen dira eragileak, eta adostasunak lantzen dituzte, eta desadostasunak plazatzen dituzte. Hoi ere irudikatu egin behar direlako, ez? Eta, bueno, ba, egia da Eusko Ikaskuntzak baduela gero erakundeetara joateko aukera, edo eragilekin batera, edo, bueno, sortzen dira dinamika batzuk, erakundeak ematen dutela hor goian daudela, eta, ez? Eta herriaren arteko, ba, zubiak sortzeko bideak eskaintzen duela. Orduan galdera da, ia estatutu horren inguruan iruditzen zaizuen egokia izan zitekeen olako agora bat, edo plaza bat, edo olako bat eraikitzea. Eta gero, estatutuena da apur bat, ikusten nabil elkarrizketan, bizi duzuela, eta oso normala da, prekarizazioa, ez? Prekarizazioa eta denbora. Nik uste dut, dirua eta denbora. Zer denbora erosten da diruarekin. Gaur egun akademian, unibertsitatean irakasle, zer erosten zaie, denbora ikertzeko. Eta gizarte bat Euskal Herrian, denbora ordaindu beharko luke kultura sortzeko. Orduan, hor badago katalan batzuk, bueno, katalan bat, da gizona hau da Simon, Peña Simon, edo, bueno, da akademiko bat, eta berak egiten duena da aztertzen ditu gobernantzak. Poterea nola erabili, ikusbegi komunitario batetik. Ez elitista batetik. Hau da, hautetzi batzu ditu, eta hiei lau urtetan egin dezaketen nahi dutena. Eta ondo iruditzen basegu ondo, eta basegu iruditzen, ba, protesta eta manifa egiten dugu. Honek esaten duena da, gobernantza komunitarioek egin behar dutena, da gizarteari azpiegiturak eskaini, ekosistemak sortzeko. Harremanak albideratzeko. Eta harreman horietatik, horiek babestu egin behar ditu, eta hor finantzazioan behar du, eta gero bermatu behar du balore eta etika baten barruan egiten dira, eta gatazkak sortzen direnean tresnak eskaintzen dituela horiek kudeatzeko. Eta horregait, bigarren galdera izango litzateke, iruditzen zaizue, estatututik haratago proposatu zitekela erakundeei euskal kulturgileen ekosistema bat sortzea. Eta horri, kontzeptu horri buelta eman aldakiokegu ikusteko zeintzu dira erakundetatik gizartea, ez erakundea erakunde bezala, baizik eta gizarteak euskal kulturari eskaini egin behar dion ekosistema. Eskaini behar dizkion azpiegiturak kulturaren harremanak prekarizazio hori gabe eta duintasunez garatzeko. Estatuarena esaten dezunean, ze esaten dezu, Espainian egiten ari diren estatutu dela artista horren tankerako bat hemen egitea? Hemen ere zerbait antzekoa egiteko. Bueno, nik uste dut hortikastea ezinbestekoa litzakela, ez? Marko juridiko bat sortu behar da, ba, horrelako figurentzako, babes bat egon dadin. Gauza da nik ez dakidala oso ondo zertan dagoen orain Espainiako hori, ez dakite oso ondo ere hemen ez zertan hasi diren eta nola dagoen hori. Eta gero batzutan holakotan pasatzen nire lana ilustratzea da eta koloretan pentsatzea eta ulertzei azu nire ikerketak batzutan nire lanari lotuagoak ikusten ditut, ontan baino hori da batzutan zailtasuna ere, ez? Nik uste ez dala inzaila, dala esertzea kulturan profesionalki ari direnekin, zeintzu direan bere beharrak, eta aldan azkarrena marko bat sortzea, eta behar horiek geroz eta gehiago landu, eta marko hori geroz eta hobea egin, baino iruditzen zaitez dala hain... Bueno, nire ikuspegitik ez da inkomplikatua ere. Bueno, gero hor lege aldaketak sekula ez dira errexak, baino dala gehiago eltzea eta astea eta ezain beste bildu eta
Uste dut ez dala inzaila bilera bat egitea beharrak identifikatzeko eta ia neurriak hartzen hastea. Iruditzen zait instituzioetan daudela askoz klabe gehiago gurpiloiek nola mugitu behar horiek asetzeko, ezain beste bilduta, zer da behar dezuena, garbi dago, zer dan behar deguna. Aspalditi dago garbi, ordun gehiago da hor mekanismo instituzional horietan trabatzen diren gauza guzti horiek arintzea eta gauzak ejekutatzea. Eta gero horren atzetik letorke zuk esan dezun bestea, ez? Iruitze zait nere ustez lehenengo premia da estatutuarena. Nere ustez. Ta identifikatzea, ez? Ze puntuta zen neurrian urgentenak edo eta gero igual lortuko da, ez? Beharko da bide bat, ezagik perfect, bueno, perfektziora gerturatzen den zerbait lortzeko, baina beintzat hasi, ez zuk esatezu. Bai. Ikusten, eske Espainiako estatutuarekin ere noiz hasi ziren, ez dakit. Oraindik bueltaka. Ulertzen dut instituzioetan gozan motela direla, baino batzutan uste dela beraiek ere instituzioen barruan marragorria jartzea, muga jartzea eta hemendi bera ez eta segi aurrera eta holako goza dira ez berriz ere hasiera. Eta zeintzu zian beharrak identifikatuta daude aspaldi. Hori da nire sensazioa. Kaixo, pertsonalki nola uztartu dezue zuen jardunean militantzia eta profesionalizazioa? Kontzeptu bi hoien uztarketa nola egin dezue? Ze bai emakume bezala eta euskal sortzaile bezala, hau da, bi subordinazio eta zaigea, eta sistema, ekosistema hitza, ekosistema bat badago, problema da euskerazkoaren kalterako daola momentu honetan, gaixo dagoela euskerazkoa, eta ahulduta eta geroz daulago, orduan guazen, hori indartzeko lana edo planteatzera, ez? Orduan, zuenetik, norberenetik hasita, ze klaro, bertsolaritzan. Bueno, eske bai, nahi deusa jo bat, eta pagatuko danik ere, aipatu ere ez, ez? Eta lan asko egiten da musutruk, alabearrez, baino alabearrez zuk aukeratuta edo besteak aukeratuta oso diferentea da, ez? Norbeak aukeratzen du, zein oparitzen dion bere denbora eta bere jarduna. Zue pertsonalki horre ere baitu zuen marra gorriak edo nola uztartu dezue profesionalizazioa eta militantzia edo borondatekotasuna musutruk, hori nola? Bai, bueno, nik uste etor eskatu baiteken minimoena dela, oraindik ere ez dana gertatzen askotan, egunetan undi deitzei zuten, eta igual musutruk juteko da, baina behintzat esplizitatzea, hau da, ez bukatzea zu bertso saioa, eta oraindik ez jakitea ber norbait etorriko zaizun, ez, eta behintzat zure borondatezkoa edo militantzizkoa izango bada, zuk jakin dezazula hasiera-hasieratik, bale, baldintzak auta udia, eta gero nik erabakiko etorri eskaini nahi dio dan denbora bat, edo ez. Gero nere kasun bai, momentu baten bai bizi izanula ja duela urte batzuk, ezagik, militatzen nun ere ulertzen da, bueno, modu ertxigortan ez, ulertzen da hortan, bat alde feminista baten eta aparte ba, kulturan iten nun hortan, eta bai nere autua izan zala sortzaile bezala, batez ere ez nintzalako ja bietara iristen, ba nik militantzia feminista biziko nula nere sortzaietasunetik eta kulturgintzaren barruan, orduan nik nahi dut, eta ulertzen dut eskaini nahi diotela tarte bat horri ere, ez batez ere feminismoakin lotuta. Ordun, ezakit, gero egia oso zaila dela batzutan zuk nahi ez dezun hori ere bihurtzen da lan militante, ez? Igual zuk hautatu ez dezuna eta zuk ala egingo ez zenuken hori. Ordun, nik uste hor dela muga zaila donik hola biziet, ez? Incluso ikusten dezunen erakunde batetik edo zuk militantzian kokatzen ez dezun esparru batetik datorkizula proposamen bat edo eskaera bat zuk militantziz lan egin dezazun, ez? Tan ikustet hor da hola gehiago akatsa edo hor bai sentitu izan naiz ostroan netzako lan profesional bat eskatzen nahi zehaztu hortik inbarko zeniak eskaera bat eta eskaintza bat eta etzeari hori betetzen, ez aizeazu profesionaletik, baina ni jartzen militantzi lan militante baten edo, eta hor pixkat bai ikustetela hori zaila, ezakit,
Bai, nik hor olakotan normalean hori argitzen dut, ba, bestea profesionalkiari badani ere bai, eta bestea ez badari, ba, ikusiko den nera autua da, edo ez. Denborarekin nik leno, bueno, nik asko daukat eskertzeko ere mugimendu sozialei, hori hola da, nik mural asko eta asko egin ditut mugimendu sozialei esker, beraiek eskatuta ere hasi nintzela esango nuke, orduan, ez dakit, horre ematen da, olako harreman zail bat, ez? Ze gero denborarekin, ba, gero ez da gutxiago egiten joan naiz, ba, autu personala ala izan delako, ikusten nuelako kontraesana sortzen zidala nere baitan bertan. Eta gero asko pasatzen da, eta nahi baino gehiago, ba, gauzak eskatzen direla, musutruk, ba, batzutan zaila da, baina azpian badago idea bat, ba, kultura berrez sortzen dala, eta bueno, erderazko programo alarte hori oraindik badaukagulako, eta horrekin austea garrantzitsua iruditzen zait, bai, ze iruditzen zait, bueno, ba, diruz edo ez, baina balore bat ezin zaio ukatu gure denborari, eta batzutan pensatzen dut, honek pasako luke, honek eskatu dianan eri, bi eguneko lana da, honek pasako lituzke 16 ordu neregatik lanean, ez, ni beraren gatik ari naizen, ba, seguru, imaginatze hutsarekin, seguru, ez, orduan, horrelako ariketak egiten ditudanean, ba, saietzen naiz oreka bat bilatzen, eta hori, autuak izan daitezen, nik gehienetan oso neurtuak egiten ditut. Ba, garai batean asko egin dituen bezala, claro, ni ere adinean gora, no? Ta gero igual. Pasatzen egin nitun, eukin nun, ez? Nire gazte denbora, hauek egiteko, ja, pasaditu berrogeiak, ordua. Eta igual saiatzea pedagogia hori lehen aipatu ez duna egiten militantzia esparruan barruan, ez? Adibidez, etortze zitzaiten oantxe adibide konkretu bat, gaztetxe bateko bertso saio bat, esan ez dirurik ez dago, eta nahi ditugu sei bertsolari bakoitza Euskal Herri punta batekoa, ba igual indaiteke lauko saio bat diruko puru berdinakin eta pixkat duinago ordaindu eta hartu itzazkezu kontuan bat ze distantzien bardun bako, ezakit, pixkat, ez, askotan horrere indaitekela, ez, militantzian barrun ere, bai. Bai, gauz batzuk ez dira lain zaiak edo, ezakit. Bai. Bai, igual hori da batzutan hori da neurtu behar deguna, ez? Antolatzen duenak ere kultura musutruk dela pixka bat relativizatzea eta orduan gauzak pixka bat neurtzea. Bueno, ba, gatoz tradizio batetik ere, nik ere ulertzen dut baduela zentzu bat guk ere Euskal Komunitateak aurrera egin duelako musutruk askotan eta gauza da hori aldatu dela eta kontestuan dauden idea asko oraindik ez dirala egoera berrietara egokitu eta uste dut hortan ere lan egin behar degula eta kontuz ibili, ze bestela gure buruak kaltetzen nahi da eta gerozta gehiago. Ze ikusten ditut medio asko oso egoera prekariotan erori direla eta hori ba arriskutsua da. Eta nik esan nuke, bai euskal tradizorek eta bai ekonomia feministak ebaukela tensio hori, ez? Askotan, ba, zaintza, hainbeste aipatzen dugu nontan, ez? Zaintza monetarizatu nahi dugu edo duindu nahi dugu, baina duintza ez da izan ere monetarizatzea edo sistema kapitalistan zortzi orduko lan eta soldata baten. Eta estatutuak inere ondaike kultur gintzan ere tensio hori, ez? Karo, bakiz guzein dian beharra, baina instituzio askotan funtzionatzen dute, ez, industrien markon. Orduan, nahi dugu baldintza duina, baina ez dugu nahi industria bihurtu, ez, eta nola bestelakotu, baina era beren duinduz. Eta hor, eta Euskal Herritik are gehiago, ez, estatutu hori ere, ba, bueno, lantzea markontan, ba, ez arrexia.